gure osasun sistema dago merkatu globalizatu neoliberalaren barruan esartuta, ikusi dan bezala PCR frogak mundik ekartzen dira, nola egiten dira. Hori, eta horren aurrean jarri herrialde bat, dagoena mundu osoaren erdian blokeatuta, harrapatuta, gainera turismo krisiak erdi-zerdi jota. Horren, hor ikusteak kapaz dira laiek esateko, bueno, gu saiatuko gea, 2008 bateko udararako gure populazio guztia txertatzen. Ez gea izango txertoa asmatzen aurrenak, baina gu gure modua lortuko du jakinda, eta gainera behak aipatzen du, hirugarren munduko herrialde bat.